kaixo. Orain bai, arratsaldean guztioi eta ongi etorri helduen mailako Gipuzkoako suelto txapelketara. Aurtengoa 76. txapelketa da, erraz esaten da, ezta? 76. eta beste urte batez Ereintza dantza taldeak antolatu du. Opa Ereintza, oso ondo. Gaurko txapelketan 10 bikote ikusiko ditugu, nor baino nor, 10 bikote helduen mailan txapelak lortzeko lehian. Badakizuen bezala, zozketak erabakitako ordenean, orain jarraian ezagutuko dugu. Epaimailan, nire aurrean, baita zuenean ere, hortxe duzue haiek izango dira irabazleak izendatzeko arduradunak, eta zuen ezkerretik hasita, Antxon Mendizabal, Idoia Besada eta Xavier Mendizabal. Jarraian Esti Iturria dago, berak egingo ditu idazkari lanak. Eta aurkezpenekin jarraituz, hementxe dituzue txistulariak, Ereintza elkarteko txistulari taldea, haiek izango dira fandango eta arinaren doinuak jotzeko arduradunak. Txalo bero bat guztiei! Eta gehiago luzatu gabe, bikote parte hartzaileak ezagutuko ditugu jarraian. Lehen, gaztetxoekin egon bazarete edo gaztetxoen txapelketa ikusi baduzue, haienean pausu bakarrarekin agurtu du bikote bakoitzak bere burua, oraingoan 2 pausu eskainiko ditu bikote bakoitzak. Hau da beraz, dantzatuko duten ordena. Espero dut prest egotea dantzariak, has daitezela igotzen, Izaro Arandia eta Ego Aizpuru Azpeitiatik, Elene Astiazaran eta Oier Arriaran Azpeitiatik, Ane Jaunarena eta Endika Osa Lezotik, Amane Uranga Tolosatik eta Onditz Esnaola Lizartzatik, Nora Davila Zizurkildik eta Julen Lertxundi Asteasutik, Malen Arrizabalaga, Irati Olaizela, azkar esango dute, Jone Arriaran eta German Aramburu, Ane Lazaro Baster eta Laiene Zama, Daniel Castillo eta Irati Larragainaga, arrate zetxapa. Txistulariak nahi dutenean, az daitezela, eta esan bezala, 2 pausorekin aurkeztuko dute beren burua. Guazen!
Malen Arrizabalaga Azpeitiatik eta Irati Olaizola Legazpitik. Aurkezpenak eginda eta ez dugu esan lehen, baina gazteen mailan ez da horrela egiten, baina helduen mailan hau dagoeneko ikusi duzuen hau puntuagarria da. Beraz, hasia da dagoeneko saio puntuagarria. Eta orain bai ikusiko ditugu fandango eta arin-arinak osorik eta epaimaiak paso ematen didanean hasiko gara lehen bikotearekin. Prest gaude, espero dugu dantzariak ere alaxe egongo direla. Beraz, lehen bikoteari emango diogu ongi etorria. Igo daitezela holtzara, Izaro Arandia eta Hegoa Aizpuru.
Azpeitiarrarekin, Elene Astiazaran eta Oier Arriaran. Aurrera!
nahiko fuerte egin duzu etxalo, baina animatzeko ere dantzariak nik uste eskertuko dutela, beraz, dantza eta dantza bitartean, zuek fuerte jo, txaloi eskertuko dutela, baietz egiten dira hemen publiko artetik. Listo. Guazen beraz, laugarren bikotea ezagutzera, Amane Uranga Tolosatik eta Onditz Esnaola Lizartzatik.
txapelketak eta egin behar dituzte erabakiak hartzeko. Bitartean eta ezer baino lehen eskerrak eman nahi dituzke. Eta hemen daukat txuleta ezer ez ezer baino lehen hori esan dizuetan. Zara txisturaili eskerrak eman nahi nizkieke. Eskainetako errepertorio zabal eta finarengatik. Dantzarien biltzarrari ere eskerrik asko, Iban Maiai eta idazkariari, eta baita Ereintza elkarteko kidei ere, txalo bero bat denei, noski zuen guztiei ere, hortxe film 10 bikoteen lanak hasieratik bukaerara ikusteagatik. Eta orain bitartean epaimahaiak puntuak zenbatzen dituen bitartean, dantzariei, dantza da pixka bat gehiago esketuko diegu. 5 bikote aterako dira lehenengo, beste 5 bigarren, eta elkarrekin dantzatuko dute, fandango eta harina. Lehenengo 5 bikoteak beraz, prest daitezela, eta ez daitezela hilotzen. Lehen 5 bikoteak, Izaro, Egoa, Elene, Oier, Ane, Endika, Amane, Onditz, Nora eta Julen hain zuzen. Eta lehen 5 bikote honek fandangoa eskainiko dio.
irabazi dituzte, ondo irabazita gainera, Itxaso Kruzek banatuko die saria, Errenteriako udaleko berdintasun eta heziketa hezkuntza zinegotzia da bera, eta hirugarren sailkatuak Nora Aizpuru eta Iker Zabala Azpeitiatik. Aurrera du, igual, pixka gehiago. Primeran, zorionak, goazen bigarren postuan sailkatutako bikotea ezagutzera, Aizpea Otaegi Errenteriako alkateak banatuko die, 300 euroko saria, baita garaikurrak ere, eta sarituak Jone Arriaran eta Germán Aramburu. Xabier Mendizabal ere argazkian. Eta orain Xabier Mendizabalek eta Aizpea Otaegik banatuko dute irabazlearen saria. 400 euro Potx Zeramikak egindako oroigarriak eta txapelak irabazlearen